Parainainen 19 kamara jarriko dituzte, bi multzotan banatuta daudenak, batzuk trafikokoak direnak eta besteak zona kriminogenaz deituriko zonalde batzutan, eta Barainaingo Herri Plataformako kideak elkartu gara hemen ausalatzeko eta gure desadostasuna adierazteko, ez gaudelako ados. Barainain herri seguru bat da eta kriminalizatu nahi gaituzte, hau kontrol soziala dela. Eta deialdi bat egin dugu ostiral honetan arratsaldeko 7etan Barainaingo udaletxe plazatik aterako den manifestazio batera.